Eskubideen aldeko plataformak iragarri zuenez, musikaz gain txikienentzako gune bat ere izango da bertan eta porrotxen parte hartzea eta beste zenbait jarduera egongo dira. Herritar sareak aitortu zuen aurreantzean ere lana dagoen arren, erronka honi amaiera eman ez ezik urte luzeetan urruntze politikaren amaieraren alde aritu diren herritar guztiak batu nahi dituztela, politika honen amaira gauzatzen ari den honetan, berau egia bihurtzeko emaniko bultzada, eskertu eta guztiena den lorpen hau guztiz gauza dadin aldarrikatzeko. Eta ostean, Arratsaldeon guztioi izan bida dinamikari amaiera emango dio sarek larunbat honetan Donostian bulebarrean egingo dira azken kilometroak goizeko 11etan. Ondoren 12etan manifestazioa abiatuko da Pio 12etik eta ordu batetan ekitaldia izango da Ilumen. Arratsaldean jai giroa nagusituko da Ilumen bertan kontzertu eta ikuskizun ezberdinekin. Hitzorduaren atarian euskal preso politikoen egoerari begira jarri da Naiz irratian Inazio Oiarzabal, sareko bozeramailea. Une honetan lehentasuna preso guztiak Euskal Herrian egotea dela nabarmendu du. Eta garbi daukagu, etxerabidea gertu lelo honekin garbi azaldu nahi degula, guk jorratu nahi ditugun, gu dauzkagun helburuak eta landu nahi ditugun gaietan, pauso batzuk ematen ari gerala, baina oraindikan, datozen denboretan beste pauso batzuk emateko beharra egongo dela, eta horre sarek, batez ere orain lehentasuna jarrita preso guztiak Euskal Herrian egote hortan, baina datozen denboretan, hausnarketa batzuk eman beharko direla, eta gure dinamikak ere egoerara amoldatu beharko direla, eta etorkizunera begira jarri beharko garela. Bestaldetik azaroaren 26an Baionan izango den kongresuari begira azken fasean sartu da Euskal Herria bai, ondoko astetan 30 bat bilkura egingo dituzte herrietan txosten politikoa eta organizatiboa aurkeztu eta eztabaidatzeko eta interneteko plataforma bat ere irekiko dute hala nahi duenak emendakinak egiteko aukera izan dezan. Ondoko egunetan egingo dituzte publiko bi dokumentuak ekaineko zenbaketaren arabera 400 kide ditu Euskal Herria baik, baina ezkerreko abertzalen ideiekin bat egiten duten guztiei ireki nahi diete eztabaidan parte hartzeko aukera. Euskal Herria bai sortu denetik 700 eta 800 pertsona artean afiliatu da mugimendura eta uda honetan errolda bat egin dute herrietan 2000 pertsonako zerrenda osatu dute eta kongresuan parte hartzeko gogoeta bidali diote Nikolas Gain Euskal Herria baiko kidea. Eta azaroaren 26an kongresu egunarekin Baionan iraganen dena azken bozkak egiteko eta adosteko txosten politikoa eta aurkezteko zuzendaritza berria. Gure helburua da berriz ere gaur egun orain arte kidetu ez diren pertsona batzuen ganat ere jotzea, gure bidea partekatzen duten hauteskundeetan edo hainbat mobilizazioetan eta erakustea pertsona horiei eien tokia badutela, kidetza berezi bat sortu dugu kongresuari begira bakarrik, ondoko asteetan parte hartzeko bozketan eta dena den gure bilkura guztiak irekiak dira kide ez diren pertsonai ere. Lan arloari helduta langile bat hilda Berlisen, Sarregurengo okindegian lanean zela LAB sindikatuaren arabera ostegun arratsaldean izan zen heriotza eta honekin guztira aurten 71 langile hil dira lanean ziren bitartean horietako 17 Nafarroan. Sindikatuak bildutako informazioaren arabera, Monbake taldearen Berlis enpresentzat egiten zuen lan Sarregurengo okindeiko hozkailuetan, orain okindegiak buru belarri dabiltza lanean Eguberrietako kanpainari begira. Sindikatuak ohartarazi du lan erritmo azkarrean eta lan karga handiarekin lan egin behar dutela eta horrek lan osasunaren gaineko arriskua handitzen duela. Ordea minduta mintzatu ziren atzo eguerdian onkologikoaren parean Donostian bertan igaro urteotan minbiziaren kontrako tratamendua jaso duten bi emakume Olatz Merkader eta Sandra Barkaiztegin. Zentroko pazientek eta erabiltzaileek beren gertukoekin batera berriki eratu duten elkartaren izenean mintzatu ziren eta adierazi zuten zentroko auditorumean egin nahi zutela agerraldia, baina ez dietela horretarako biderik eman onkologikoko buruek argudiatu zieten ez dutela divulgazioa egiteko asmorik, ez dira onkologikoaren parte eta era horretan ukatu egin zieten baina horiek horrela kalean bertan mahai bat jarri eta han hartu zuten hitza, kezkatuta salatu zuten onkologikoak erreferentzialtasuna galdu duela. Paziente garen aldetik, ez dugu onkologikoko langileak bizi duten ziurgarritasun egoerak ez duela laguntzen lanean aurre egiten behar dioten egunerokotasunari. Eta gure egiten dugu beraien aldarrikapena, integrazio osoa, egituraskoa zein organikoa. Eta beraz,
onkologikoa Osakidetzaren eraikina izan dadila hiltzen utzi gabe. Espainiako gobernuak astearte honetan onartu du 2023ko estatuko aurrekontu orokorren proiektua eta bertan Hego Euskal Herrian abiadura handiko trena eraikitzeko 18 milioi euro erreserbatzen dituen dokumentu luzea agertzen da. Gainera horren amaiera 2027ko aurre ikusten dute eta horrek beste urtebeteko atzerapena esan nahi du. Horren aurrean Iñaki Arriola Garraio Sailburuak normaltzat jo du abiadura handiko trenaren lanen amaiera 2027ra atzeratu izana entzun. Pues son obras muy complejas, hay que tener en cuenta de que es una obra que apenas toca suelo, ¿no? O sea, prácticamente se desarrolla entre túneles y viaductos y en ese sentido tiene una complejidad muy importante de ejecución, ¿no? De encaje en el territorio, además hacerlo con el mayor respeto al medio ambiente, etcétera, ¿no? Entonces requiere mucho esfuerzo y mucho tiempo, ¿no? Gaiz aldatuta berriz Bilbon euskara badabil euskaldunez osatutako 70 mintza praktika talde inguru daude Bizkaiko hiriburuan. Euskaraz bizi eta praktikatzea helburu astero elkartzen direnak. Horietan herritar guztik parte hartzeko aukera dute, izan ere euskaraz komunikatzeko gaitasuna izatea da baldintza bakarra. Mintza praktika taldeetan jariotasuna lortzen dute eta hori dela eta euskaltegitatik kanpo euren egunerokotasunean euskaraz aritzen dira asko. Azken batean mintza praktika taldei esker euskara hitz egitea ohitura bihurtzen da. Proiektuak gehiago ezagutzeko Aitor Argote Bilboko mintza praktika taldean koordinatzailearekin izan gara. Hau da, gauza da praktikatzea euskara eta euskaltegi hori, baina bizi behar duzu euskara. Eta euskaltegi barruan nolabaiteko artifiziala izaten da. Orduan, baina ez da bakarrik ikasleentzat, euskaldunentzat da. Badago jendea esaten du, eske euskalduna naiz, baina gure inguruan ez dago euskaraz egiteko aukerarik, eta orduan berbalaguna da aukera hori. Eta euskaraz Tafallako Gartes de los Fallos ikastolak antolatuko du etzi 8 41. Nafarroinez jaia ikastolak berak 50 urte bete ditu aurten eta erdian erein lelopean mende erdiz euskararen alde egindako lana eta egun seme alabak euskaraz ez den jarraitzeko eskubidea aldarrikatu nahi dute. Era berean gogorarazi nahi dute hezkuntza eredu berrietara egokitzeko tresnak behar dituztela, baita ikaslentzako espazio ireki gehiago izan beharko liratekeela ere. Tafallako ikastolak mende erdia bete du, eta oinezonen leloak gogoratzen duen bezala, gure erdialde maitean euskara ereiten jarraitu nahi dugu. Azken hilabeteetan askotan egin dugu amets urriaren 16arekin. Gure ametsetan ilusioaren eta guztiok berriro euskararen alde elkartzearen ideia gisa ageri den eguna da. Era horretan, egungo oinez aurrekoen antzera antolatu dugu, eta horregatik, urriaren 16an, Tafallak beso zabalik eginen die harrera Euskal Herri osotik hurbilduko diren lagun guztiei. Eta Ostiraleko lerroburuekin bukatzeko kultur arloan orain mende erdi Iruña arte sastendu zuten topaketak bizirik dira atzeraren. Atzo abiatuko ziren Iruñeko 72-22 arte topaketak eta hilaren 18 arte iraungo dute musikak girotuko du gehien bat. Una mirada que es un contrapunto a este mundo violento y a menudo absurdo. Bada, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea urriaren 8an larunbatarekin amaituko dugu sarek izamira dinamika Donostian. Ikusi jarraiameraz mobilizazio eta jai egunak zer jasoko duen. Denak izaterik errikide Bide, zapalduen bide Ez aldu posible Zutik ibiltzea ire Entzun ezan bide Ez zuten posible Entzun ezak bide Izan gaitezen libre Bidez bide, libre Pauso bakoitzan atzetik bestea Bizikidetza jarrita elbide Denak eskubide denen jabe Bide baten zailena da astea Herri gaztea, luze bidea
sakabanaketaren eta urruntze politikaren amaieraren atarian egon gaitezkela eta horri begira ondu du naizek ia amaiera ikusentzunezko erreportajea, ikusi jarraian laburpena. Sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen, autoestripu auki bat. Edadeko jendia gelditu da, bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, 3. graduan beharko luketenak, 2. graduan ja baimenekin egon beharko liratezkenak, eta naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez? Lan gatazketara salto, Bizkaiko zaharretxe pribatuetan 7 greba egun ditu lab sindikatuak, Aldundiari eta patronalei lan baldintzak parekatzea eta ratio duinak exigitzeko. Izan ere, sindikatu abertzaleak salatu du Bizkaiko egoitzetako 5.000 langile baino gehiagoren egoerak okerrera baino ez duela egin azken denboran. Gaur egin dute greba iragarpena eta bertan lab sindikatuko kide Ane Eskondriasek esan du nazkatuta daudela adinekoen duintasunarekin negozioa egiten dela ikusteaz eta berdin euren lan baldintzekin. Inork ezin du zalantzan jarri zerbitzu publikoa ematen dugula. Funtsezko langilea garela. Patronalak eta aldundiak negoziatzeari uko egin diote eta sektoreko hitzarmenaren maila blokeatu dute. Batasun sindikalik eza ez da desiragarria, baina guk ez diogu inolako biderik izten sektoreko langileen kolektiboa indartsuago bilakatuko duen edozein agertokiri. Ordea Bizkaiko zaharretxeetako 3 greba egunen balorazio positiboa egin du ELA sindikatuak lan itunaren negoziazioa desblokeatzeko eskatu dute langileek. Bizkaiko Foru Aldundiaren egoitza aurrean atzo egindako protestan prest agertu dira gainera greba gehiagora deitzeko. COVID-19 pandemia baino lehen Bizkaiko zaharretxe pribatuako egoera latza zen. Langile kopurua txikia zen, babes material nahikorik ez zuten, protokoloak ez ziren egoitzen beharretara egokitzen. Zaharretxe pribatutako beharginen baldintzak estrukturalak dira. La situación es la que viene siendo recurrente año tras año, finalización de convenio tras finalización del convenio. Urteak daramatzate langile falta eta ratio eskasak salatzen. Pandemiak egoera okertu ez duela, azeleratu baizik argi utzi dute gainera. Que parece que desde que la pandemia ha ocurrido, la situación ha cambiado. No, se ha visibilizado, pero la situación siempre ha sido nefasta. Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu hori finantzatzen du eta aurrekontua handitu arren, egoitzen egoerak eta langileen lan baldintzak berdin jarraitzen dute. Baina dirua ipinitza gandia, 7 gehiago, patronalak esaten dute, ez da bela egingo ezebe, ondinoko nahi dabe gehiago. Bestela esan da, zaintza eta egoitzak negozio dira. Las residencias empezaron a ser un negocio, porque quiero dejar claro lo que digo, esto es un negocio. Esto es un negocio, han metido fondos buitres que lo único que hacen es lucrarse con el dinero público. Lan zama onartezinak dituzte ratio eskasen eta langile faltaren ondorioz. Aldundiak egoiliarren zaintza egokitu nahi du. Egun, ELAk egindako ikerlan baten arabera, egoitza batean bizi den pertsona batek 24 ordutan ordu bateko arreta jasotzen du. Guk esaten duguna gitxienez 2 ordu zaindu bideakola pertsona bakoitzari. Horretarako plantillak bizkoitu behar diaz, birritxan ipini behar diraz. Baina euren planteamentua da, on momentuan ez da belandatuko ezer, beste modelo barri bat, hau unidades konbibenzial esaten da, baina horrek ez dago aldatzen hori errealitatea, eta hau, erorratioak handitzen diraz, hau kalitatea gero eta gitxiago izango da. Aipatu dugu lerrobuetan ere Espainiako gobernuak aurrekontuen zereborra aurkeztu du eta dokumentu horretan abiadura handiko trenaren lanak 2027an amaitza aurre ikusten da. Beste urtebeteko atzerapena esan nahi du horrek, azken aurre ikuspenetan 2026 urte agertzen baitzen lanak amaitzeko data gisa. Hala ere, atzerapenak ez du Eusko Jaurlaritzako etxebizitza, herrilan eta garraiko sailburu Iñaki Arriola ezustean harrapatu. Herri irratiari emandako elkarrizketa batean adierazi duenez, orain aurrekontuen proiektuan 2027 agertzea ez da ez ustekoa.
118 milioi euro baino gehiago. Hori da zuzen ere Espainiako gobernuak astearte honetan onartutako estatuko aurrekontu orokorren proiektuan abiadura handiko trenaren obrentzat Hego Euskal Herrian erreserbatutako diru kopurua. Nafarroan aurreikusi da inbertsiorik handiena. 71 milioi euro. 72,8 milioi euro abiadura handiko trenarentza dira, Iruñetik igarota Zaragoza Euskalia delakoarekin lotuko duena. Gainerako 8,1 milioi euro Europa barneko garraio sarerako dira. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan aurrekontu proiektuak 51,8 milioi euroko inbertsioa aurreikusten du 2023an. Gehiena 34,6 milioi euro Euskali izenaz ezagutzen den abiadura handiko trena gauzatzeko erabiliko da, Gasteiz, Bilbo eta Donostiaren arteko loturan. 4,5 milioi euro Gasteiz eta Burgos arteko linearako izango dira, eta 2,7 milioi sarerako. Aipatzekoa da EAEren kasuan ez dela Nafarrarekin lotuko den konexiora bideratutako diru kopururik agertzen. Naiz eta urtean hitzeko programazioan agertzen den 400.000 euro erabiliko direla 2025an eta 2 milioi euro 2026an. Urte horretan abiadura handiko trenaren diru kantitateak 221 milioi euro izango dira. Bestalde obren amaiera 2027ako aurreikusi dute. Beste urtebeteko atzerapena esan nahi du horrek, eta Iñaki Arriola Garraio sailburuak normaltzaio du. Bueno, sí, a mí ciertamente tampoco me ha pillado de sorpresa. Arriolak aitortu du 2027 urrun dagoela eman dezakeela, baina lanen zailtasuna aipatu du data hori jarri izanaren arrazoi gisa. Pues son obras muy complejas, hay que tener en cuenta de que es una obra que apenas toca suelo, ¿no? O sea, prácticamente se desarrolla entre túneles y viaductos y en ese sentido tiene una complejidad muy importante de ejecución, ¿no? De encaje en el territorio, además hacerlo con el mayor respeto al medio ambiente, etcétera, ¿no? Entonces requiere mucho esfuerzo y mucho tiempo, ¿no? Edonola ere nabarmendu du bukaera gero eta gertuago dagoela eta abantaila handia izango dela azpiegitura hori erabili ahal izatea. Bada garraioa Euskal Herria Bilduk 0 eta 12 urte bitarteko umeentzat garraio publikoa doakoa izatea proposatu zuen atzo Eusko Legebiltzarrean Elkarrekin Podemos Iuren babesarekin, baina atzera bota zuen Legebiltzarrak horren ordez aurrera egin zuen EAJaren eta PSeren osoko zuzenketak. Onartutako testuan Eusko Jaurlaritzari galde egin diote garraio publikoko operadore publiko guztiei proposa diezaiela tarifen deskontu sistema progresibo bat ezartzeko Euskadiko garraio agintaritzaren bidez. Sean acorraladas, nunca más. Ia aurrerako badaukagun berreskuratzerik garraioaren bideoa, beraz aurrera jarrituko gurain izan ere bestalde 10 urte pasatu dira Arabako hiriburuak Europako hiriburu berdearen izendapena jaso zuenetik, sariak gizartearen, ekonomiaren eta ingurumenaren iraunkortasunaren arloan lidergoa nabarmentzen du. Oraindaino Europako 13 hiriri eman zaie. 2022ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea. Saria Europako 7 erakunderen ordezkariek osatutako epaimai batek ematen du urtero. Epaimaiak erabakia hartu aurretik nazioarteko ospea duen adituen talde batek hautagaitza bakoitzak emandako informazioa aztertzen du. Talde honek 12 ingurumen adierazle kontuan hartzen ditu, klima aldaketa arintzeko eta egokitzeko ekintzak, hiri mugikortasun jasangarria, lurzoruaren erabilera jasangarria, natura eta biodibertsitatea, airearen eta uraren kalitatea, hondakinen eta zarataren inguruko ekintzak,
hazkunde berdea eta ekoberrikuntza, energia errendimendua eta gobernantza. Gasteiz 2012 urtean saria jaso zuen zenbait ekimen aurrera eramateagatik, besteak beste mugikortasun iraungarriaren alorrean egindako bidea edota erastun berdearen berreskurapena. Azken honek 1983ko ekimena da, eta oso ondatuta zegoen hiri periferiako ingurumena lehenaratzeko proiektua aurrera eraman dute. Arabatik Nafarroara, Parlamentuko osoko bilkurak Magnesitas Navarra enpresak Artesigan magnesita ustiatzeko duen proiektua Foru Intereseko inbertsio izendatzea onartu du. Navarra Sumak, PSNek eta Geroa Bairen babesarekin, bada Baztaneko erdiz bizirik kolektiboak Parlamentuko osoko bilkura eten zuen herri kontsulta egita debekatu dutela salatzeko eta proiektuaren aurka azaltzeko ikusi. Ez daudela inondik ere lehenbiziko sektorea, sektore estensiboa eta gainera preziski erdizko bazkalekoa ekologikoan izenpetua dagona babesteko, eta ez daudela inondik ere Baztango tokiko ekonomia eta ingurumena babesteko, baizik eta beraien interes pribatuak defenditzeko eta batez ere herritarren ondasunak espropiatu eta multinazional batei emateko daudela. Eta hori salatzera etorri gara. Orain arteko hegazti gripe epidemiarik handien atzeman da Europan, 2467 agerraldi izan dira etxeko hegaztietan eta ia 58 milioi hegazti hil behar izan dituzte kaltetutako establezimenduetan. Bestalde, itxian hazitako ia 200 hegazti kutsatu atzeman dituzte eta 3500 hegazti basati. Gaixotasunak prebenitzeko eta kontrolatzeko Europako zentroak eta Europar Batasuneko erreferentziazko laborategiak berri emandako datuak dira. Horiek udan herbeok gehiago azalduko dugu. Ekaina eta iraia bitartean Europan patogenizitatea handiko hegazti griparen birusa detektatu da basoko eta etxeko hegaztietan. Gaixotasunak prebenitzeko eta kontrolatzeko Europako zentroak eta Europar Batasuneko erreferentziazko laborategiak berriki emandako sinopsiaren arabera. Aurreko urteetan etzen kasu bakar bat ere atzeman, edo udan gutxi batzuk baino ez. Baina azken hilabeteotan atzemandako patogenizitate handiko hegazti griparen birusak Europan orain arte ikusitako epidemiarik handiena eragin du. Azken datuen arabera 2467 agerraldi izan dira etxeko hegaztietan eta 47,7 milioi hegazti hil behar izan dituzte kaltetutako establezimenduetan. Bestalde itxean hazitako 187 hegazti kutsatu atzeman dituzte eta 3500 hegazti basati. Norvegiako Svalbard uharteetatik Portugalgo hegoalderaino iristen diren kasuak jakinarazi dira, eta Ukraina ekialderaino iristen dira Europako 37 herrialderi eraginez. Testuinguru honetan datozen hilabetei begira kezka agertu du gaixotasunak prebenitzeko eta kontrolatzeko Europako zentroak. Izan ere irailean atzemandako kasuekin argi dago egungo izurriteak indarren jarraitzen duela. Udazkeneko migrazioa hasten den heinean eta Europan negua igarotzen duten basa hegaztien kopurua gora egiten duen heinean, ziurrenik aurreko urteetan baino hegazti griparen infekzio arrisku handiagoa izango dute. Birusak Europan jarraitzen duelako. Hori ala segurtasun eta osasun neurriak mantentzaren garrantzia azpimarratu dute. Gauzak horrela gizakiok ere kutsatzeko arriskurik baldugu. Gaixotasunen prebentziorako eta kontrolerako Europako zentroak ondorioztatu du Europar Batasuneko gizakintzat oro har infekzio arrisku txikia dagoela. Hala ere gogorarazi du animalia espezieetako gripe virusek noizbehinka kutsa ditzaketela gizakiak eta osasun publikoan eragin larria izan dezaketela. Hala nola Egipton eta Txinan izandako hegazti griparen epidemietan esaterako. Hizkuntzari helduta berriz esan dugu lehen, Euskaldunez osatutako 70 mintza praktika talde inguru daude Bizkaiko hiriburuan eta horiek ezagutzera hurbildu da Aiara Durreta lankidea. Bilbon euskara badabil,
Euskaldunez, osatutako 70 mintza praktika talde inguru daude Bizkaiko hiriburuan. Euskaraz bizitzea helburu astero biltzen diren 5 lagunez osatutako hainbat kuadrilla daude. Erosoago eta, gure hitzak erabiltzen ditugu problemari gabe, beldurri gabe, eta porque denok daukagu helburu berdina, eta euskeraz azkenean asko gustatzen zait, da gure bihotxan barruan, eta ez daukagu aukerak asko iz egiteko. Lelo argia du mintza praktika egitasmoak, praktikatu eta bizi. Hau da, gauza da praktikatzea euskara eta euskaltegi etori, baina bizi behar duzu euskara, eta euskaltegi barruan nolabaiteko artifiziala izaten da. Orduan, baina ez da bakarrik ikasleentzat, euskaldunentzat da. Badago jendea esaten du, euskalduna naiz, baina gure inguruan ez dago euskaraz egiteko aukerarik, eta orduan berbalaguna da aukera hori. Euskaraz komunikatzeko gaitasuna izatea da baldintza bakarra. Beste urratz bat emateko, bidean aurrera egiteko aukera ematen du mintza praktikak. Eta jendeak pentsatzen du hau dala Lurdeseko ura bezala, ez? Ego esaten dugu, igual honekin ez duzu gaindituko, baina honek lagunduko dizu. Azken finean da, astero, ordu bete euskaraz ohitura hartuko duzu. Eta azkenean ohitura egiten lagunduko dizu bizitzarako, azterketetarako, eta nahi duzun konturako. Eskurezina dirudien hori lortu nahi dute, euskaraz bizi nahi dute. Euskaraz erabiltzea da azkenean gure motiboa edo gure helburua. Beldurrei aurre egiten ere laguntzen du. Hain erreza, euskara hitz egiten, normalean. Orduan hemen, elkartzen dugu, akatzak eta hori, elkartzen gara. Gure artean ez daukagu beldurrik, denok egiten akatz asko, eta baina, pizkanaka, hobekuntza joan gara. Zabaltzen duzun, ez dakit, ate bat, nire ustez, eta, azkenean jende berria ezagutzen duzu, azkenean denon artean elikatzen gare. Segurtasuna ematen du halaber, euskaltegetik kanpo euskaraz normaltasunez aritzeak. Lehen ez nuen euskaraz hitz egiten, eta orain adibidez, bezeroekin ja usartzen naiz, eta... Euskaldunen grinari esker aurrera jarraitzen du mintza praktika egitasmoak. Hala ere taldeak elkartzeko guneak ere ezinbestekoak dira. Eskerrik asko, ez dakit, Txakur kalean gaude Bilbon, Kalderapekon, eta eskerrik asko haiei, azken finan, arigune bat dira. Haiek laguntzen diete, bai Aurelio, Germán, Iker, Carlos, tabernariak, eta gure taldea eroso sentitzeko, eta hori importantea ere bada. Aldiz Euskaraldirako prestaketa lanen itzalean ospatuko du mende laurdena Euskaltzaleen topaguneak ezinbestean. 25 urte dira orduan Euskara elkarten topagunea izendatutakoaren eratze batzarra egin zutela. Durangon martxan ziren Euskara elkarteak ordurako ari ziren euren arteko artikulazioaz eta elkarlanaz hausnartzen eta hainbatek identifikatua zuen behar hori egituratu egin zuen topaguneak 1997 urtean. Egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Gizartarloko kontuekin jarraiki Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako behatokiaren egoitza inauguratu dute, Euskal Autonomia Erkidegoko lehenengo behatokia da hau, eta bihar urriak 8 inaugurazio festa egingo dute begira. Euskadiko lehenengo LGTBI fobiaren aurkako behatokia Gasteizen da, eta egoitza berria inauguratu dute. Ikusguneko egoitza, irakurtzeko espazioa, topagunea,
gertakariak salatzeko bulegoa eta hainbat ekitaldiren agertokia izango da hain zuzen ere. Urriaren 8ean inaugurazio festa antolatu dute Egoitzaren kanpoaldean, Pintorkalea 47an. Bertan izango dira Jogurina Boroba, Killer Queen eta Aizeatxoa arratsaldeko 6:30 aurrera. Kontzertuak eta drag queen ikuskizunak eskainiko dituzte gauerdira arte. Eta guztia ospatzeko inaugurazio jaia antolatuko dugu urriaren 8ean, arratsaldeko 6:30 aurrera. Hemen bertan, kanpoan egingo dugula ekitaldi guztia, eta hortan parte hartuko dute Aizeatxo, Puz eta Tximu, eta ondoren Jogurina Boroba travesti eta laguna izango dugu gurekin, eta azkenik sorpresa bat. Merezitako sorpresa bat. Killer Queen drag erreferente izango dugu etapa berri honen hasiera ospatzeko. Gainera, urriaren 19ean ikusgunek 2 ekitaldi burutuko ditu. Alde batetik Las Nenas liburutegia inauguratuko du, eta beste aldetik Respiraderos historias de resistencia de la población LGTBI argitalpena aurkeztuko du. Bestalde, June Fernández kazetariak, Gaitasunako Poldo Santos eta Arabako lesbianen elkarteko eta Sukubo guneko Tobazket elkarrizketatuko ditu. Gasteiztik mugitu gabe mezu matxisten aurkako erakusketa feminista ikusgai da dagoeneko. 2022ko maiatzaren 4an izaera matxistako pintadak agertu ziren Salburuako gizarte etxeko kafetegiaren ondoan dauden gizonezkoen komunetan. Zentroko garbiketa zerbitzua saiatu zen produktu desberdinekin ezabatzen, baina ezinezkoa izan zen, beraz, kartelak jarri ziren eskumore baten gainean errespetua hitza irakur zedin. Lehenengo pausoa izan zen ezabatzea, hori da normalean, burua etortzen zaizun, holako zerbait agertzen denean, baina nola ja funtzionatzen ez zuenez, esan genuen, zerbait daukagu esateko horren inguruan. Hala ere, kartelak desagertzen joan ziren, eta berritzen joan ziren mezu berriekin, mezu matxistekin hain zuzen ere. Horregatik guztiagatik Ania Sainz de Buruaga eta Carolina Matos artistei eskatu zieten konpontzea. Ez isiltzea eta ez ibiltzea estaltzen olako mikromatxismoak agertzen direnean. Esatea batez ere, azke, nahikoa dela eta ez gaudela prez olakorik onartzeko. Bien artean gizonezkoen komunetako hormak ilustratu zituzten. Kulturarloko kontuekin jarraiki, Mangamore manga eta animaren jardunaldia urriaren 14 eta 16 bitartean ospatuko da Zornotzan, adi Mangamoreren 16. edizionek ekarriko duenari. Mangamore manga eta anime jaialdia bueltan da Zornotzara aurten Mangamoren 16. edizioa ospatuko da urriaren 14 eta 16 bitartean. Eta, ematen dugu batxo hasi ginela, baina 16 urte zaraba gara. Eta Mangamore programa hemen daukagu. Egitarau zabala, egitarau oparoa izango du gainera Mangamorek adin guztiako pertsonentzat zuzenduta egongo dena. Izan ere mangaren edo animearen zaleak eta ez hain zutzuak biltzen ditu. Manga munduaz haratago, Mangamorek adin eta familia guztietara iristea du helburu. Lehen Andonik aipatu da, gure lana familiei zuzentzen dugu. Eta horregaitik izango dira ekitaldiak, tailerrak eta txutxutren irteerak jaialdiak erauten duen 3 egun hauetan. Mangamorek 5 gune izango ditu aurten. Aurtengo edizioak 5 gune izango ditu, gune gorria Morebieta 4. frontoian egongo da, gune berdea Zelaieta zentroan, gune morea Gaztetxokoaren sarreran, gune urdina Zelaieta parkean jarriko den karpan, eta gune horia Zornotza Areta eta Herriko plaza artean egongo da. Megamax eta El Quinto Emperador youtuber ezagunak egongo dira Zornotzan gainera. 2 youtuber horrek gune gorrian egongo dira urriaren 15ean 12:30 aurrera.
Aurreko edizioan 12.000 lagunek Zornotzara gerturatu ziren Mangamore jaialdiaz disfrutatzeko. Bada Zornotzako udarak aurten ere jendetza espero du. Hombre, gitxienez, espero errepikatzea azkenengo zenbakiak. Itzalitako bi euskaraz izango dira. Urriaren 14an Jose Antonio Morselinek iaz EHUk argitatutako gidaren zetasunak emango ditu. Eta Jose Carlos Torrek eta Maitan Etxebarriak komiki eta ilustrazioa aurkeztuko dute. Hoi bezala, cosplay eta ASEAN Dance lehiaketak ere egongo dira. Edonolare, manga eta animeren jaialderen egitera osoa mangamore.eus atarian dago eskuragarri. Eta ostiraleko berriekin bukatzeko aurreratu bezala, 1972ko Iruña aretu zuten doinuak akordura ekarri dituzte Sandra Urra. Iruñeko 72-22 topaketek duela 50 urte hiri honetan ospatu zirena gogoratu nahi dituzte. Naziarteko kultura, hausnarketa eta arte topaketak dira urriaren 6tik 18ra ospatuko direnak. Entretenimendutik haratago jo nahi dute pentsamendu kritikoa erdigunean jarriz. No sé si conseguiremos, como hace 50 años, colocar a Pamplona y a Navarra en el centro de referencia europeo por la calidad de la propuesta, pero estamos convencidas que medio siglo después de aquellos encuentros del 72 estamos ante una oportunidad única para proponer una reflexión intelectual y artística desde la perspectiva de la cultura, el pensamiento y la reflexión. Ostiraleko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Amaia Maior Satxe Erizainen sindikatuko kidari atzo egindako elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Horrela besterik ez aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurut zituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian asteburu ona izan. Elkarrizketari tarte erekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakagu Amaia Maior, Zatzeko bozera Amaia, eskerrik asko egotortzeagatik, ongi etorri. Ia esker, invitatzeagatik. Bueno, atzokoan ekin zitzaion Eusko Legebiltzarrean osasun publikoaren lege egitasmoari, funtzioak eta jarduerak azaldu zituen osasun sailburuak. Lehen balorazioa zein da? Bueno, berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina, guk ikusten duguna da, gabeziak daukala lege egitasmo honek. Zatze proposamenak egin ditugu, 30 gora, eta, datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara gerri bat egiteko, eta horre jasatuko ditugu gure proposamenak. Ikusten duguna da, kontu garrantzitsu batzuk lege egitasmo honetatik kanpo geratu direla, ala nola osasun mentaleko erizain irudia, edo espetxeko osasuna ez da sartzen eta aurreko zirriborroan bazegoen, eta eskolako erizaina ere irudia ez da sartzen lege egitasmo honetan, eta gure ustez aukera galtzen da Eusko Jaurlaritzak osasun eskolako legearen zabaltzeko aukera. Aurreko legea 1982koa da eta oso murriztua da lege hori, eta gure ustez hori zabaltzeko aukera galtzen da momentu honetan, baina gure proposamenak azalduko diegu legebiltzarkidei aldaketaren bat sartzea lortzen dugun. Eta langilei lan baldintzei buruz zerbait aldio? Bai, esan behar dugu, momentu honetan langileek daukaten lan baldintzak ez dira onak. Pandemia baino lehen ere ezen lan baldintza onak, eta gainera pandemiak hori are gehiago okertu du. Ikusten dugu izugarriko lan karga daukatela. Bere momentuan pandemiaren kontuan hartatu behar zuen, eta orain itxarote zerrenda bere eskuratu behar du, eta gainera ikusten dugu Osakidetzan profesional batzuen eskazia edo gabezia daukagula. Beraz,
bere egoera ez da bat ere ona. Osasun langileen soldatei dagokionean, Madrilek aurreikusi du, iragarri du 3 urtean 9,5%ko igoera. Madrilek esandako hori betetzko duela, adierazi du dagoeneko Eusko Jaurlaritzak, zer deritzozue? Bueno, guztiz eskaz, ez da nahikoa. Eusko Jaurlaritzak badauka hori gora, edo igoera egiteko hori kapazitatea, ez da? Eta, bueno, guk eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzako langilei, pandemian zehar egindako alegina premiatzea, ez da? Eta, bueno, guk eskatzen dugu aurten 8,8% egoera egitea, eta urtarrietik atzerapenak ordaindu, eta datorren 2023ko urtarrian beste 2,5% onartzea. Ikusten dugu, irailean adibidez, kontsumoaren prezioaren igoera izan da 9,9%, eta aurreko hilabeteetan 10%tik gorakoa. Beraz guztiz eskaz iruditzen zaigu proposamena. Osakidetzari referentzia egiteko azken hilabeteotan erabili izan dituzuen adjetiboetako batzuk izan dira kaotikoa, kritikoa, larria. Zalatzen duzuen langile falta, lehen aipatutu duzun hori, zenbaterainokoa da? Bueno, ikusten dugu osasun publikoaren sistemaren ardatz nagusia de profesionalak dira. Profesional batzuen gabezia dugu Osakidetzan, hala nola familiako medikoak, pediatrak, baina gure lanbidean ere badaude gabezia pandemiatik baino lehen. Bere momentuan emaginen eta osasun mentaleko erizainen gabezia nabaritzen ginen uda oporretan betetzeko, eta ikusi dugu azken bolada honetan ere erizainen falta izugarria daukagula, eta nabaritzen da urtean hilabete batzuetan batez ere udako oporrak ordezkatzekotan, eta gauza bera gertatzen da Gabonetan edo Asto Santuan. Horrek ekartzen ditu eragin batzuk, alde batetik erizainen gainkarga. Eta lehen arretako mailan adibidez oso dotorea da, ez da? Pazienten kopurua oso altua da, eta ikusten dugu momentu honetan Osakidetzan daukagun ratioa ez da nahikoa gizartea ondo hartatzeko. Guk nahi dugu, estatu mailan Satzek eskatu du herri lege egitea erizainen kopurua handitzeko, eta 1000 biztanle bakoitzeko erizain ratioa egokia izateko arlo guztietan. Eta ikusten dugu momentu honetan Europako Batasunean 8,8 ratioa daukagu erizain 1000 biztanle bakoitzeko, eta Osakidetzan adibidez 4,8. Beraz, urrun gaude hori, Europako batazbestekoaren ratioa. Horregatik eskatzen dugu arlo guztietan erizainen kopurua handitzea, eta batez ere lehen arretako maila. Ildo horretatik, udako kontratuak izan dituzten langileak, udaren bueltan, orain ere mantentzea eskatu diozue Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzari hain zuzen ere, zein izan da erantzuna? Bueno, oraindik ez dut inolako erantzunik jaso. Guk eskatzen diogu Osakidetzari eta Osasun Sailari hori kontratu horiek mantentzea, batez ere, datozen hilabeteetan lehen arretako mailak lana izugarria izango dutelako erizainek. Momentu honetan, gripe eta COVID txertaketa kanpainak hasten ari da, eta normalean egiten behar duten bete beharra egiteaz gain, orain txertaketa egin behar dute, eta gainera gogoratu behar dugu pandemia ez dela amaitu, eta lehen arretako mailaren erizainek izugarrizko gainkarga daukate. Ikusten dugu, ia ezi guztietan, erizainek hartatzeko paziente kopurua 2000tik gorakoa da, ia guztietan, eta ezi batzuetan, adibidez, Donostialdean,
kopuru hori gora joaten da, 3.000 iruretik gora. Beraz, momentu honetan daukagun aukera ezin hobea da, libre geratzen diren emaginak eta erizainak berreskuratzeko edo mantentzeko eta horretarako kontuak bideratzeko, ezta? Eta gizartea izango duen arreta hobetzeko eta gure lankideak lasaitasunez eta segurtasunez lan egiteko. Beraz, horregatik eskatzen dugu, eta gainera kontuan hartu behar dugu, hori izango da prekarietatearen aurkako neurri bat, ezta? Jendea behar du lan finkoa edo lan finkoa ez bada egoera orekatuta izatea, hemen Osakidetzan geratzeko eta daukagun talentua atxikitzeko eta erakargarria izateko. Hori da esatzek eskatzen duena. Horri egosten diozu langile falta, prekarietateari? Bai, prekarietateari bada kontu nagusiak momentu honetan daukagun profesionalen gabezian. Ikusten dugu pertsonek bizimodua behar dutela eta horretarako egonkortasuna behar dute. Eta hilabete batean edo urtean zehar behin baino gehiagotan langabezian geratzen bazara, hori ezinezkoa da. Eta gainera ikusi behar dugu beste kontu bat da Osakidetzan. Osakidetza emakume asko lan egiten dugula. Eta, hor dago ere, lana eta familia bateraketa, eta behar dugu hori, oreka izatea, eta horretarako ezinbestekoa da lan, finkoa ez bada, apurtxo bat, egonkortuta, bestela zinezkoa da. Horri aurrekiteko eta hainbat lehen arretan batez ere betetzeko zailak dira. Eta azpimarratu du Osasun Sailburuak lehen mailako arreta beti izan dela gobernuarentzat lehentasun bat. Entzungo dugu. Arreta beti izan da lehentasuna guretzako. Legegintzaldi honetako estrategian ere horrela batua dago hasiera batetik, ez da orain berri datorren gaian. 2019an bazegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin. Hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik, eta estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Zer iruditzen zaizkizu Zagarduren hitzak? Hori neurrian materializatu behar duela, ezta? Eta horretarako ezinbestekoa da lehen arretako mailaren profesionalak babestea, guk erizainentzat eskatzen dugun neurri berberak, hori profesionalen atxikitzeko martxan jarriko diren neurriak erizainei eta emaginei ere aplikatzea. Eta beste aldetik eskatzen duguna da, bere momentuan lehen arretako mailaren estrategia martxan edo momentu batean zegoen pentsatuta, eta momentu honetan daukagun egoera desberdina da. Eta guk egokitu behar dugu lehen arretako mailaren egoera gizartearen egoerara. Bestela, momentu honetan profesionalen gainkarga oso handia da, biztanleek jasotzen diren artatzea ez da kalitatezkoa, eta guk eskatzen duguna da, babestu behar dugu gizartea zaintzen diren profesionalei. Eta, ondo da asmoa hor egitea, eta, ikusiko dugu ea zenbateraino helduko diren
haiek proposatzen diren neurriak. Sagarduik ere aipatu du ez barne prozesu batean dabilela bertako profesionalekin, zer moduz du hori? Bueno, zoritxarrez askotan hori hitz egitean ez digu sindikatuok parte hartzen prozesu honetan, ezta? Eta guk eskatzen duguna da, profesionalen lan baldintzak eren inguruan sortuko diren jarduera guztietan, hor sindikatuok egotea, gure proposamenak egiteko, eta guk harremana estua daukagu langileekin, haiek kontatzen dizkigute bere arazoak, bere eguneroko arazoak, eta estrategiak eta osasun sailaren estrategiak langileen arazoei egokitzeko oso garrantzitsua da sindikatuekin hitz egitea, haien eguneroko arazoak zuzenean ezagutzeko, ezta? Osakidetzako profesionalen lan baldintzei begira ere, osakidetzaren edo osasun sailaren helburuetako bat da behin-behinekotasun hori murriztea. Lan eskaintza publikoekin iragarri direnak nahikoa izango da hori aurrera eramateko? Zoritxarrez berriro esan behar dut, hori egonkortzetaz adibidez esartzean sindikatuokin ez dutela hitz egin. Eta, momentu honetan guk ezin dugu egiaztatu eskainduko diren lanpostu kopurua egokia izango den ala ez. Espero dugu, bere momentuan behin prozesuak amaituta, behin-behinekotasuna eguneko 8tik behera egotea. Bestela, berri txarra izango da Osakidetzako langileentzat eta gizartearentzat ere. Bestela, ikusiko dugu prekarietatea eta behin-behinekotasuna ez dugula murriztuko, eta guk pentsatzen dugu lotura zuzena dagoela prekarietatea eta behin-behinekotasuna eta ematen duen kalitatezko arretarekin. Hor kontuan hartu behar dugu. Oso garrantzitsua da langile oso ondo babestuta izatea ematengo duten arreta ona izateko. Aipatzen duzun zerbitzuaren kalitatearekin lotuta, datu esangurutzu bat ere bada, eta pandemiak itxaron zerrendak 26% handi dituela da. Osakidetzan bertan ebakuntza bat egiteko, 6 hilabeteko itxaronaldia duten geroz eta pertsona gehiago dira. Normala da. Pandemian zehar ikusi dugu Osakidetzako profesionalen ahalegin guztiak COVID-era bideratu direla. Eta, orain pandemia amaituta, berreskuratu behar dugu pandemian zehar egin ditugun ekintza guztiak, ezta? Eta hor barnean ebakuntzak, behaketa programak eta kontsultak daude barnean. Guri izatzeri gehien kezkatzen zaiguna da kronikotasunaren jarraipena. Kronikotasun jarraipena erizainontzat kontu nagusia da, eta orain arte, pandemia heldu arte, horretara bideratzen genituen eleginen guztiak, eta momentu honetan behin pandemian izan da, eta momentu honetan itxarote zerrenda berreskuratu nahian, eta gainera profesionalen gabezian, ikusten dugu lehen arretako mailaren erizainen agendak bete-betean daudela, eta ia aleginan guztia bideratzen direla horretarako, eta ez kronikotasun edo gaixotasun kronikoak dituzten pertsonaren zainketari bideratzen. Beraz, horrek kezkatzen nau asko. Eta behaketetan edo eta prebentzioan ere zenolako eragina izan du azken urteotako testuinguruak? Hori da, ebakuntza gertatzen den moduan, hori behaketa programa minbiziaren edo beste behaketa programen zerrenda gautza bera gertatu zaio. Bere momentuan egin ez ziren probak orain atxeratuta daude, eta denbora berreskuratzeko berriro ere eskatzen diete aleginak langileei, eta hor gurpil zoroa ez da, azkenean profesionalen lan baldintzak txarrak dira, hori lan enkarga daukatelako, presaka ibiltzen direlako, hori itxarote zerrenda murrizteko
helburuarekin, eta, bueno, azkenean egoera ez da ona, eta bere momentuan pandemian aleginak eskatu zioten, orain itxarote zerrenda murrizteko gauza bera, berriro aleginak eskatzen dizkiote, eta azkenean ikusten duguna da, hori bere lan baldintzak ez direla zaintzen, eta, bueno, guk eskatzen dugu oreka bat izatea, ez da. Eta zu inguru honetan ere, Esatze Sindikatuak eskatu du erizaintzako preskripzio gidak lehen baien ezartzea osasun sailak. Gida hori esker, zer lortu daiteke? Bueno, ikusten dugu momentu honetan lehen arretako mailak kontu asko, ez da, gaixotasunaren edo prozesuari automurriztuak erizainen lana da. Eta hau da, erizainek askotan, prozesu horretan, medikamentuak arautu behar dute. Momentu honetan erizaintzaren preskripzio autonomoa guztiz zabalduta dago, baina preskripzio kolaboratiboa ez. Horretarako ezinbestekoa da, zuk aipatu dituzun gida martxan jartzea, badaude medikamentu batzuk, mediko preskripzioaren menpeko medikamentuak emateko, ezinbestekoa da medikuen ematen duen agindua izatea. Gida horrek horrelako gauzak erraztuko dira. Adibidez, momentu honetan garun infekzioak izango badugu, gernu infekzioak izango badugu, antibiotiko ematea beharko genituzke, eta horretarako beharko genuke medikuen preskripzio bat. Baina gida horrekin protokoloa jarraituz hori preskripzio kolaboratiboa egin dezake erizaina, eta horretarako errazten da erabiltzaileek jasotzen diren arreta eta prozesua murrizten da. Beraz, guretzat onura bat da, baina erizainok ez daukagu inolako arazorik konpetentzia berriak onartzeko, baina horretarako behar duguna da segurtasun juridikoa. Eta segurtasun juridiko horrekin oso lotuta dago preskripziorako gida martxan jartzea eta guzti zabaltzea. Munduko Osasunaren erakundeak ere horretarazpen bat egin du, eta hori da 10 urtenen bueltan milaka erizainek hartuko dutela erretiroa. Ikusita zenolako egoera dagoen Euskal Autonomia Erkidegoan, langile falta aipatu duzula, ez dakit belaunaldi aldaketa bermatuta dago, zenolako eszenatokiaren aurrean egon gaitezke? Bermatuta ez da egongo, eta arazo bat daukagu honekin, eta guk esatzetik pentsatzen duguna da, martxan behar ditugu neurri desberdinak, erdiko epean eta epe luzean, eta horretarako ezinbestekoa bada, momentu honetan daukagun profesionalak atxikitzea beste profesionalentzat erakargarria izatea, eta gero esatzek beste gauzak egiten ari gara. Estatu mailan Unibertsitateko Ministerioari eskatzen ari gara, erizainen eta erizain espezializatuen plaza kopurua handitzea, urtero profesional gehiago izateko, eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu gauza bera. Bera ez dauka ardura, hori esartzeko ardura, baina Madrilgo gobernuekin hitzaldietan eskatzen diogu presioa egitea, hemen Euskadin Unibertsitateko plaza kopurua handitzeko eta erizain espezializatuen kopurua handitzeko. Azken urteotan hainbat mobilizazio egin dituzue, gehiago ikusten dituzue hurrengo hilabetetarako ere? Espero dugu momentu honetan daukagu negoziazioaren egoera hobetzea, baina ez du ematen hori gertatuko denik. Eskatzen ari gara Osakidetzari benetako negoziazioa izatea eta lan baldintzen profesionalen lan baldintza hobetzea. Baina momentu honetan ez dugu hori ikusten, soldataren igoera guztiz eskasa, gainera bere momentuan izan dugun arazoak hor jarraitzen dira. Eskatu dugu behin baino gehiagotan Osakidetzan zabalik dauden arazoak edo protestak
eiztea eta langileek eskatzen ari diren lan baldintzak hobetzea, baina Osakidetzaren aldetik eta malez ez dugu berri honik jasotzen, beraz ikusiko dugu, gure artean hitz egingo dugu eta segurazki elkarretaratzeak eta manifestazioak berreskuratuko ditugu, gure helburua bada langileen egoera hobetzea eta momentu honetan ez dugu ikusten etorkizunean hori gertatu denean. Eta honekin lotuta ere, Osakidetza berriro zigortu dute, greba eskubidea aurratzeagatik, Satzek jarritako salaketen ostean, zer espero duzu hemendik aurrera? Bueno, espero dugu eta eskatzen diogu Osakidetzari gauza. Funtsezko ere eskubideak errespetatzea eta sinatzen dituzten hitzarmenak betetzea. Eta gainera, guk pentsatzen dugu momentu honetan Osakidetzak erizainak eta emaginak diskriminatzen ari dela. Eta ikusten da, epaitegietatik jasotzen ari diren epaiak, ezta? Alde batetik, zuk aipatu duzu moduan, grebaren eskubidea, ikusi dugu, azken IATB-otan izan ditugun grebetan, ikusi dugu, gutxieneko zerbitzuak abusiboak izan direla, eta arrazoia eman digu epaiak, eta gehien kezkatzen zaiguna da, beste kontua bada erizainen eta emaginen diskriminazioa. Ikusten ari gara momentu honetan profesionalen gabeziaren ondorioz, erizainei eta emaginei bere atsedenak murriztea eskatzen ari dietela Osakidetzak eta Osasun Sailak, eta gero hori gertatzean ez zaizki aplikatzen beste kolektiboei aplikatzen dizkien konpentsazio neurriak. Eta hori diskriminazio zuzena da, eta horren kontra borrokatzen ari gara Satzetik, epaiak eman digu arrazoia eta hildo horretatik joango gara eta jarraituko dugu gure erizainak eta gure emaginak neurri berean izateko eta ez diskriminatzeko lortu arte. Maia Maior, Satzeko bozeramailea, eskerrik asko Maika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei. Horrengora arte.